Kaixo, arratsaldeon danori, poliki-poliki gerturatzen ari zareten guztioi. Arratsaldeon eta bengietorri 10 gako pentsamendu kritikoa garatzeko izena jarri diogun webinar honetara. Webinar hau Mondragon Unibertsitateko UESI fakultateko eragin proiektutik antolatzen dugu eta hortik eskaintzen dugu, baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin. Webinarra batzuk jakin dakizuen bezala, kokatzen da ikasleen talentua sustatzeko ikastaroaren baitan, eta ikastaro honetarako eskaini ditugu martxoaren zehar 6 webinar ireki ezberdin. Hauek batzuk jaso dituzue, bestela YouTubeen ere badauzkazue ikusi ahal izateko. 7 dimentsio horren garapenerako eskaini ditugu eta gaurkoan azkena izango dugu, eta azken hau lotuta joango da pentsamendu kritiko eta analitikoaren garapenerako. Bai? Horretarako gaur Joseba Aldasoro Galan doktorea daukagu gurekin, Eluiarretik datorrena, eta Joseba formakuntzaz nekazal ingeniari teknikoa bada ere, teknologia eta kudeaketa masterra eginda dauka, agrobiologiako masterra ere, 11 urte segonda Nafarroako Unibertsitate Publikoko zientziarloko landa fisiologiaren sailean lanean, eta horren ostean agrobiologian doktoratu zen bere momentuan. Baina guzti hortatik aparte irakaskuntzan ere eskarmentua badauka, bait hezkuntza formalaren arloan eta baita esformalean ere. Gaur egun, eta bere kurrikulum eta prozesu guztiaren ondoren Eluiarren dihardu lanean, zientzia unitatean, zuzenean, eta bertan garatzen ari den proiektu eta lanaren berri eta gurekin partekatzera etorri da gaurkoan. Berak azalduko digu, zehatzago, eta ikusiko duzue zelan estrategia, ideia eta praktikotasun handiko erramentak eskainiko dizkigun, eta aprobetxatuko dugu gurekin dagoela, badakizue, behar dituzuen kezka, komentario, zalantza eta guztiak argitzeko. Berari hitza eman aurretik gogorarazi, txataren bidez daukazuela hor aukera dauzkazuen galdera, kezka, komentario eta guztiak idazteko, animatzen dut zuet egitera, aprobetxatu, gaur gurekin daukagula Joseba, bai, eta gero bukaeran irakurriko dizkiot nik, eta saiatuko da, suposatzen dut, argitzen gure kezka guztiak. Bestalde, jakin ere, beti bezala, webinarra grabatuko dela, bukatzeaz bat jasoko dozuela zuen korreoan grabazioa, eta gurekin ikastaro egiten ari zaretenok ere, plataformara igoko dela partekatzeko, ikusteko, eta guzti hori, bai. Orduan besterik barik, nik hitza emango diot Joseba Aldasoro Galani, eta Joseba, nahi duzunean, oholtza zeuria da, eta hoxe, guazen berarekin ikastera, mila esker. Arratsaldeon, mila eskerren aurkezpenagatik eta, gonbidapenagatik, lehenik eta bain, egin zen duten gonbidapenagatik, eta, lehenengo aurkezpena egoko dut, aurkezpena martxan jarriko dut. Gure aurkezpenean, 10 gako pentsamendu kritikoa garatzeko azalduko dizuet, batez ere horretan zentratuko naiz, gure orain martxan daukagun pentsamendu kritikoa garatzeko martxan daukagun proiektu batean, dekalogo bat sortu genuelako, eta 10 gako edo 10 gomendio luzatu genituelako, gizarteari luzatu genizkiolako. Baina egia da 10 gako hauek baino gehiago egongo direla, eta gu ez garela absolutuaren jabeak, eta seguruenik zuek ere beste hainbat gako edo izan ditzazketu dela, eta hau guk sortutako dekalogoa azalduko dizuet. Orduan, hasteko, hau badakite nik hitz egingo dudala eta ez dagoela horrelako zuzeneko interakzioa egingo, baina eskatuko dizuet pentsatzeko zer iradokitzen duzuen ikusten duzuen irudirik. Irudi horretan, jasotzen dugun lehenengo irudi horretan ikusten dugu txakur bat eta ardi bat, eta badirudi txakurra ardiari eraso egiten ari zaiola. Baina, pixka bat informazio ditzen dugunean, eta gure ikuspuntua handiagoa denean, pixka bat hasierako iritzi hori kolokan jartzen da, ez da oso arrunta izaten
eraso baten aurrean hor atzean hartaldea inlasai egotea edo, bueno, hor bertan egotea. Eta pixka bat gehiago onditzen badugu gure informazioa, ikusten dugu beste irudi bat hasierarekin erlazionatuta dagoena eta hasierako irudi hori gehiago zabaltzen duena, zeinetan ikusten da nola hasiera batean erasoa iruditzen zuena orain laguntza edo izan daitekela, ez? Eta hartzai txakurra edo txakurra bere lana egiten ari dela dirudi. Baina ezin dugu baieztatu ez erasoa izan denik, ez da laguntza denik ere. Gu bertan ez delako eta evidentziarik ez daukagulako benetan zer gertatu den jakiteko. Bai, baditugu hainbat datu eta ondori batzuk atera ditzakegu datuetan, baina ezin dugu baieztatu gu bertan ez delako eta ez genuelako ikusi. Bueno, ariketatxo honekin pixka bat gure pentsamendu kritikoa martxan jartzen saiatu gara. Baina zer da pentsamendu kritikoa? Pentsamendu kritikoa definitzeko modu pila daude. Eta Agustin Arretaurtziz bereak filosofoak esan zuen bezala, Luis Erraldizkarian egindako elkarrizketan esan zuenez, gure sinismenak zalantzan jartzeko gaitasuna da pentsamendu kritikoa. Eta oso garrantzitsua da, garai honetan pentsamendu kritikoa ondo garatuta edo garatua izatea, ez? Informazio gehiagikeriaren gizarte honek erraztu egiten baitie sarbidea informazio faltsuei eta oso kritikoak izan ezean manipulatzen errazak bihurtzen garelako. Eta askatasunak ere oso berea duen ezaugarri bat dela pentsamendu kritikoa esaten du. Baina ez da definizio bakarra. Pentsamendu kritikorako fundazioak egin zuen definizioa horrela dio. Pentsamendu kritikoa da prozesu intelektualki disiplinatu bat, zeinak behak eta esperientzia gogo eta arrazoiketa edo komunikazioaren bitartez bildutako edo sortutako informazioa aktiboki eta trebeki aplikatu, aztertu, sintetizatu eta ebaluatzen duena. Edo beste modu errazago batean esan da, gizakiak informazioa lortzeko, aztertzeko eta ebaluatzeko duen gaitasuna da pentsamendu kritikoa. Ebidentzietan oinarritzen dena, kanpo isuriak posibleak alde batera uzten dituenak, eta egiazkatasuna argitzen saiatzen dena, eta arrazoiketa justifikatua lortzen duena. Hau ikusita, eta esaten dizudan bezala, badaude beste hainbat, badaude definizio pila bat, pentsamendu kritikoa zer den adierazteko, goazen pasatzea pixka bat, pentsalari kritiko batek ze ezaugarri dituen ikustera. Pentsalari kritiko batek hurrengo ezaugarriak ditu, ez? Arrazoizkoa eta arrazionala da, hau da, emozioak alde batera utziz, gai da egoera ulertzeko, informazioa biltzeko eta aztertzeko, eta ez du ondoriorik ateratzen, komeni baino lehen. Zuhurra da ere, hausnartzeko gai da, gertatzen dena, ari dena, erabat ulertu nahi duelako. Jakinguratsua ere bada, benetan zer gertatzen den jakin nahi duelako, eta jakinmin hori berez duelako edo sortzen jakin izan duelako, dauka ez, jakinmin hori. Modu independentean pentsatzeko gai da, ez du jasotzen duen informazio guztia sinisten, eta ez da erraz manipulatzen modukoa. Sortzailea ere bada, hau zer esan nahi du, konponbide berriak aurkitzeko gai dela, inpartziala, gertaera baten bertsio guztiak ezagutzen saiatzen da, eta erabaki bat hartzerakoan, kanpoan uzten ditu bere aurreritziak eta pentsamendua. Eta kontzienteki erabakitzen du. Ingurukoen edo gehiengoaren iritziari men egin gabe, gai da bere bidea sortzeko. Ezaugarri hauek ikusita ez uste duzue, pentsamendari kritikoak zarela uste duzue? Erantzuna ezezkoa bada lasai. Pentsamendu kritikoa ez da automatikoki garatzen. Eta praktikatu egin daiteke, eta garatu daiteken kualitate bat da. Eta hori da Elujarren helburua. Euskaratik teknologia eta ezagutza sortuz eta zientzia zabalduz, gizarte aktibo, kritiko eta berdintzalea eraiki nahi dugu. Eta nahiz eta gure proiektu guztietan zeharka pentsamendu kritikoa lantzen den, aurrek urteako ekainean eta aurtengo ekainera arte iraungo duen urteko ekainean hasi eta aurtengo ekainean bukatuko den zientziakide 2020 gizarte kritikoaren bidean, berariaz lantzen da pentsamendu kritikoa. Eta proiektu honetan pentsamendu kritikoa garatu eta sustatu nahi da gizartean, proiektuaren baitan egingo diren ekintza guztietan herritarren parte hartzea indartuz eta parte hartzea ere sustatuz. Ez bakarrik pentsamendu kritikoa, baizik eta pentsamendu kritikoarekin batera doan parte hartze hori ere sustatu nahi dugu proiektu honetan. Eta proiektu honetan hainbat eduki edo hainbat ekimen sortu ditugu. Alde batetik edukien sorkuntza eta eduki horietatik erauzitako 10 gomendio edo gomendioekin sortutako dekalogoa. Gero trebakuntza saioak ere, adibidez gaur ematen dizuetan hitzalditxo hau edo
begirale talde batzuei eman dizkiegun beste batzuk, aurrerantzean familiei emango dizkiegun beste batzuk, eta bar. Gero ere argitaratuko dugu hemendik gutxira joko bat, online joko bat, fake newsak identifikatzeko joko bat, gizarte orokorrari zuzenduta egongo dena, baina igual fokua ere hezkuntzan edo jarriko duguna. Hitzaldiak ere emango dira, pentsamendu kritikoa berariaz hitz egiten diren hitzaldiak, edo zeharka hitz egiten diren hitzaldi batzuk izango dira. Eta gero, pixka bat, koronavirusa baimentzen digunean, kaleko ekintzetan, pentsamendu kritikoa lantzeko hainbat ekintza planteatuko ditu. Eta horietako orain arte garrantzitsuena edo zuekin partekatuko dudana dekalogoa da. 10 pentsamendu kritikoa garatzeko horregatik jarri diogu hitzaldiari izenbu, dekalogoa aurkeztuko dizuedalako. Dekalogoa, esan dizuedan bezala, pentsamendu kritikoaren inguruan sortu genuen edukiatik erauzitako gomendioetaz osatuta dago, eta Paula Estebezek, ilustratzaileak, egin zigun ilustrazioekin hornituta daude, 10 gako edo gomendio horiek. 10 egunez pentsamendu kritikoa ekimenarekin argitaratu zen, 2020an azaroaren 16tik 27ra egin genuen ekimen bat izan zen, zeinetan egunez egun, egunero, dekalogoa osatzen duten gomendioak banaka argitaratzen genuen Elhuyarren sare sozialetan. Momentu berean, zientzia.eus gure webgunean, pentsamendu kritikoaren atala ere argitaratu genuen, eta bertan sartzen ditugu proiektuaren baitan sortzen ditugun eduki guztiak edo ekimen guztiak. Hor daude dekalogoa bera, badaude bideo batzuk, aurreko urtean ere pentsamendu kritikoaren bueltan egin ziren hitzaldi batzuenak, edukiak ere daude, hor joango da jokoa, hor aurkitu ditzazkezue hainbat eduki. Eta, nahi baduzue, banan joango gara dekalogaren puntuak aztertzen. Pixka bat azalduko dizuet nola egingo dugun. Hasiera batean azalduko dizuet dekalogoaren puntua zer esaten duen, edo pixka bat gomendio horretan zer adierazten nahi dugun, eta gero planteatu ditugun hainbat ariketatxo edo gazteekin edo ikasleekin lantzeko puntu bakoitzari dagoki. Orduan, lehenengo puntu hau, seguru zaude zure ustez, lehenengo ariketatxo horretan pixka bat horretan oinarritzen da lehenengo puntu hau, eta hemen esaten duguna, gure iritziak ontzat ematzeko, nahikoa esaten da arrazoiketa berdina beste baten ahotik entzutea, ez? Askotan norbait entzuten badiogu gure iritzi berdina duela, baina gurea pixka bat indartu eta sendotu egiten da, ez? Baina pentsalari kritiko batek zalantzan jartzen ditu beti, gai baten inguruan dituen iritziak. Beste iritzi batzuk kontuan hartzen ditu, eta iritzi horien arrazoiketak ulertzen saiatzen da. Beraz, ez da bere iritziarekin bakarrik gelditzen, eta bere iritzia ere zalantzan jartzen du. Horregatik oso garrantzitsua da beste iritzi batzuk ezagutzea, gure iritziak zalantzan jartzea, ez, horien esan duan bezala, eta gure iritzia ona dela uste dugunean, hori ondo defendatzea. Eta ondo defendatzea ez da guk arrazoia dugu eta guk esaten duguna egia da, ez. Bestearen iritziaren kontra baldin bagoaz, ondo argudiatuz azaldu eta horrelakoak egin behar dira, ez. Orduan, arrazoiketak, gure iritziak defendatzeko arrazoiketak errespetuz eman eta defendatu behar dira, eztabaida aberatsa eta mamitsua sustatu behar da, eta eztabaidek ikaskuntza sustatzen dutelako, jakiminak pizten dutelako, empatia eta komunikazio trebetasuna garatzen dituelako, eta, alegia, pentsamendu kritikoa sustatzen duelako, ez? Eztabaida aberatsa eta mamitsu bat, pentsamendu kritikoa garatzen laguntzen duelako. Gero, oso garrantzitsua da, arrazoiketak edo iritziak ematerakoan, evidentzietan oinarritutako argudioak ematea. Eta gero, oso garrantzitsua da ere, gure iritziak ahalik eta argien adieraztea. Eta hemen parentesin artean jartzen duen bezala, elkarrizketaren mailara egokituz. Baizen, oso ez da berdina, gure iritzi bat ematerakoan, eta hori argudiatzerakoan, ez da berdina, 10 urteko haur bati azaltzeko erabiliko dugun lenguaia, edo 80 urteko agure bati, edo ikerkuntza, gai horretan ikertzen ari den ikerlari bati egingo diogun argudiatzea, edo beste ezer ez dakien bati egin diguna. Askotan, guk gainetik, beste pertsonaen gainean gelditzeagatik, oso renunbanteak edo oso importantzia handiko hitzak erabiliz eta azaltzen badiogu, igual askotan ez dira ezertaz enteratuko,
eta egia da ez dugula lortuko gure helburua dela gure arrazoiketa eta gure iritzia ondo ulertzea eta ondo adieraztea. Bale, pixka bat hau lantzeko gelan, planteatzen dizuedana, hasierako ariketatxo hori errepikatzea, ez? 3 taldetan banatzea gela, eta talde bakoitzari horrelako irudi bat banatzea. Eta gero eta zer gertatzen den pentsatzea. Eta gero talde hondian berriro elkartu eta beraien artean eztabaidatzea zer gertatzen den irudian, baina esan gabe beraiek ze ikusi duten. Horrela beraiek konturatuko dira, ez, gazteak eta ikasleak konturatuko dira informazioaren garrantzia, zenbat eta informazio gehiago izan da ikuspuntua desberdina dela, eta guk hasieran egin dugu ariketatxo. Bale, bigarren puntuan, ospetsua delako sinetsiko diozu, eta hor agertzen da, ez, telebistako, famatu bat, esate txertoek ez dute zertarako balio. Eta mandoa eskuan duenak esaten du. Futbolari famatu horrek telebistan hori esaten badu, egia izango da. Bale, askotan, askotan gertakiguke informazio pertsona famatu baten edo nolabaiteko autoritatea duen pertsona baten bidez jasotzea. Baina ospea edo autoritateak izateak ez du bermatzen informazioaren egiazkotasuna. Eta ez da pertsona hori autoritate zientifiko bat bada ere. Beraz, ezinbestekoa da jakintza gai horretan adituak diren iritzia ezagutzea, ez? Komunitate zientifikoaren iritzia jakitea alegia. Eta pentsalari kritiko batek beti zalantzan jarriko du informazioa datorren bidetik eta ere. Eta esaten dena egiaztatzen saiatuko da. Hemen jarri ditudan 4 adibide, modu batean bere fama edo autoritatea erabiliz COVID-aren inguruan iritziak emateko, beraien ospea edo autoritatea erabili dute, beraien iritzia pixka bat gizarteratzeko edo gizartean eratzeko. Pandemiaren hasieran oso polemikoa izan zen, Miguel Bosek, abeslariak egin zuen pixkat egin zituen adierazpenak, esan ez maskarak ez dela zertarako balio, guzti hau konspirazio bat izango balitz bezala azaltzen zuen, eta etzela existitzen, eta pandemia kontu bat zela, eta bar. Azkenean bere hitzak jan behar izan zituen, eta ez zuelako inolako oinarri zientifikorik berak esaten zuena. Donald Trumpek ere, bere mitin edo batean, desinfektatzailea injetatzearen onurak edo pixka bat hor mahai gainean jarri zituen, ez? Esan zuen, eskua garbitzeko ona baldin bada, zergatik ez dugu injektatzen desinfektatzailea. Eta, hor ere erantzun pila bat izan zuen, bai komunitate zientifikotik, baita osasunaren mundu erakundearen atera zuten ere artikulu bat esanez, hori ezin dela egin. Hala ere, egon ziren hori sinistu zutenak, eta egun horietan, larrialdietara handitu egin zen, deitu zutenak esanez lixiba edo erantzutela. Bale, 3. hori, Cañizares kardinala da, Valentziako apezpikua, eta bere pulpitotik edatu zuen, edatu zuen iritzia izan zen, esan zuen ez zuela koronavirusarekin bukatzeko zientzia eta teknologia zela nahikoa, eta jaingoikoaren eta Ama Birjinaren laguntza izango genuela hemendik ateratzeko, ez? Gainera hori ez bakarrik, ere esan zuen, txertoaren lortzeko lehia horretan, enpresa farmazitiko batzuek ari zirela abortatutako fetuen zelulak erabiltzen. Eta, berak pulpitotik ez, pulpitoa erabili zuen bere iritzia edo edatzeko inolako evidentzietan oinarritu gabe. Baina, lehen esan dugun bezala, pertsona horiek autoritate zientifikoak badira ere, evidentzietan oinarritzen ez badira, beraien iritzia ez du balio. Eta hori gertatzen da Médicos por la Verdad erakundeak, erakunde negazionistak egin dituen iritzi horiekin, ez? Estatuko 140 medikuk osatzen dute Médicos por la Verdad erakundea, eta, beraiek konfinamenduaren kontra azaldu ziren, maskararen erabileraren kontra, hainbat neurri zalantzan jarri zituzten, baina ez zituzten evidentziak erabili beraien iritziak emateko, ez? Ez ziren evidentzietan oinarritu, beraz, beraien iritzia ez zuen askorako balio. Beraz, oso garrantzitsua da, informazioaren autoretza eta jatorria ondo aztertzea, informazioa kontrastatzea, eta argi izatea autoretzak ez duela bermatzen informazioaren sinesgarritasuna. Naiz eta iritzia ematen duen hori, jakitu nahi izan edo ez. Hori, oinarrituta egon behar da evidentzietan, bai? Bai.
Eta hau lantzeko, pixka bat, oinarritu nahi ze hau pixka bat nola landu edo ikusteko, ikusi nuen ikerkuntza bat, zeinetan ikusten zen 2019ko abeztuan argitaratutako inkesta baten emaitzen arabera, inkestatutako erabiltzaileen 75%, 15 baino gehiagok, YouTube, Facebook eta Twitter erabiltzen zituzten gaurkotasunaren berri izateko. Orduan, oso aitzakia hau eman da, oso interesgarria izan daiteke zuen klaseko gazteei edo izango diren hoiei, galdetzea edo influencer famaturen bat jarraitzen duzu, esaten duen guztia sinisten duzu, eta zergaitik sinisten duzu, ez? Aurreko galdera horiei erantzunez, gazteen erreferenteak izan daitezken influencerren sinisgarritasunari buruzko hausnarketa egingo dute, eta baita igual ere saiatu zaitezkete influencer horietako batzuk, edo baten bat ezagutzen duten, bere fama erabili dutena, iritzi, evidentzietan oinarritu gabeko iritzi bat emateko, edo, gezurra den, edo fake news bat emateko iritzia emateko, ez? Hirugarren puntuan, hipotesiei buruz hitz egiten da, hipotesi bat baino gehiago egin dituzu. Eta, hasteko zer da hipotesi bat, ez? Hipotesi bat, zerbait azaltzeko edo frogatzeko, abiapuntutzat hartzen den behin-behineko baieztapena gerora egiaztatu behar dena. Baieztapen bat da, baina behin-behinekoa, ez? Oraindik egiaztatu behar den baieztapen bat da. Eta azaldu ulertu nahi den argudiatzeko modu ugari egon daitezke. Hipotesi bat baino gehiago egon daiteke, gertaera bat edo azaltzeko. Hipotesi guzti horiek frogatzeko eta ezeztatzeko moduak aztertu behar dira, eta horiek aztertuta, zerbait ulertu nahi dugunean hipotesi desberdinetan pentsatu behar dugu, eta hipotesi horiek egiaztatzean ezeztatu ez diren hipotesiak zuzenak izateko probabilitatea handiagoa dago, dute ez. Zer esan edut honekin, guk zerbait azaldu behar dugunean hipotesi asko egiten baditugu eta probatzen badugu edo frogatzen badugu 10-tik 2 baieztatzen direla bi horiek egia izateko probabilitatea handiago dute. Eta gero, evidentziak lortu behar direla horiek probatzeko. Oso garrantzitsua da ere, ez tematzean norberaren hipotesiaren defentsan. Hipotesia beste batena izango balitz bezala aztertu behar dugu. Nahiz eta gurea izan eta gure ustetan zuzena izan, beti beste batena izango balitz bezala aztertu behar dugu. Eta nola egingo dugu hau? Aztertzeko arrazoiak bilatu, beste batzuekin alderatu, evidentzietan oinarritzen den aztertu, eta bar. Gero, ere jakin behar dugu hipotesia ezeztatzeko aukera dagoela, eta hipotesien faltsabilitatea. Edozein informazio zientifikoa izan da ez, gezurtatzeko aukera izan behar du. Inork ez dauka egia absolutua, eta hori oso argi izan behar dugu. Eta, iritzi horien kontra joateko, ez? Ados ez bagaude kontra joateko, kontraargudioak erabiliko ditugu, baina kontraargudio horiek ere evidentzietan oinarrituta egon behar dira eta errespetuz egin behar dugu, kontraargudio horiek ere ezeztagarriak izango dira. Beraz, berriro ere hemen, ondo eginez gero, debate edo, solasaldi aberats bat sortuko da, ez? Eta hau pixka bat lantzeko, hipotesiaren gaia lantzeko, challenge bat, ez? Asko viralizatu zen challenge bat aurkeztuko dizuet. Ez dakit ezagutzen duzuen share challenge-a, baina asko hedatu zen sare sozialen bidez, behar bada esaten zelako emakumeek bakarrik gainditu zezaketela. Eta hemen, lau titular aurkitu nituela, share challenge azken erronka birala, ez da egokia gizonentzat, share challenge emakumeak bakarrik gainditu dezaketen erronka birala, share challenge emakumeak bakarrik egin dezaketen erronka birala, share challenge gizonek gainditu eziten erronka birala. Erronka berria, erronka viral berria. Challenge honetan oinarrituta, ezagutzen ez duzuen ontzat, irudian agertzen den posizio horretan jarrita, altxatzea da, ez, erronka. Eta normalean, emakumeek arazorik gabe gainditzen dute erronka, eta gizonok ordea ezin gara hain erraz altxatu. Baina hori orokortasunak dira. Orduan, hemen planteatzen dena da, hor negritaz edo beltzez agertzen den galdera hori, ez? Egia da erronka emakumeek bakarrik osatu dezaketela, sinesgarria iruditzen zaizu generoaren hipotesia, planteatu beste hipotesi bat eta baieztatzen saiatu. Hau aurkezten diegu ikaslei eta saiatu behar dira beste hipotesi batzuk aurkezten eta horiek baieztatzen, ez? Eta, aurreratzen zut, erantzunak, generoaren hipotesia ez da zuzena, eta batez ere ezaugarri morfologikoek eta antropometrikoek eragiten dute erronka lortzeko edo ez. Egia da, orokortasunean emakumezkoek
arazorik gabe gainditzen dutela, eta gizonok ezin dugula hain erraz erronka osatu, ez? Baina gure gravitate zentroaren kokapenaren gatik da, eta, bueno, esan dudan bezala, ezaugarri morfologiko eta antropometrikoen gatik, eta ez generoa gatik. Vale, eta orduan, honek ere joko handia eman dezakegelan, hipotesien gaia eta lantzeko. Laugarrenean, baduzu zenbakizko daturik, orain udaberrian askotan gertatzen zaigu, ez? Lehiotik begiratzen dugula, eta esaten dugu, eguzkitsu dago, banoa kalera, eta igual mauka motzean ateratzen gara, eta buelta eman behar dugu azkar-azkar, jertxe baten bila hotza egiten duelako. Bai, horretan datza pixka bat puntu honetan esaten dena. Baieztapen bat azaldu nahi denean, neurtu badaiteke askoz objektiboagoa da, eta azaltzen den argudiatzeko zenbaki bidez azaldu badaiteke sinesgarriagoa izaten da. Aldiz, neurtu ezin dena azalpen eta interpretazio subjektiboagoak izaten ditu. Baina, horrek ez du esan nahi, neurtu ezin dena gezurra denik, bale? Gero, neurtzen dugun hori ere, oso garrantzitsua da, neurketa edo datu horiek fidagarriak izatera. Adibidez, hemen jarri dut, likeen neurketa. Guk Twitterren jasotzen badugu mezu bat eta 2000 like edo 5000 like edo ezakit zenbat milioi like baldin baditu, horrek ez du esan nahi egia denik, like asko dituela bakarrik esan nahi du. Orduan, informazio baten like kopuruak ez du balio sinesgarritasuna bermatzeko, bale? Eta hori adibidez gaztetxoekin asko lantzeko gauza bat da. Zen alik eta jende gehiago horren alde adierazten badu ez, bere iritzia horrekin bat baldin badator, sinesgarri agotzat hartzen dute. Eta gero, oso garrantzitsua da ere ez, datuekin hitz egiten dugunean estatistikari buruz hitz egitea. Eta hor badaude garrantzia eta arrisku batzuk. Oso garrantzitsua da, datuak ere sinesgarriak izan behar direla, esan dudana, likeek ez dute balio. Laginaren garrantzia ere oso garrantzitsua da, lagina oso garrantzitsua da, estadistikoki adierazgarria izan behar duen lagina bat erabili behar ditugu, laginak erabili behar ditugu, eta gero korrelazioa ez da kausalitatea. Eta, guazen hauek banan-banan ikustera, baina hori ariketen bitartez, ez? Orduan, laginaren garrantzia lantzeko, horrelako ariketatxo bat plantatzen dizuet, adibidez. Lagin estadistikoki adierazgarria erabili behar direla adierazteko, horrelako ariketatxo bat asmatu genuen. Demagun Euskal Herriko biztanleriak zezenketei buruz duten iritzia jakin nahi dugula. Datuak arakatzeko, inkesta bat prestatzen dugu, eta Donostiako Zarren egoitza bateko erabiltzaileri zezenketei buruz duten iritzia galdetzen diegu. Hurrengo grafikoan azaltzen dira jasotako emaitzak, eta hor daude emaitzak, ez? 175 baietz zezenketa gustatzen zaizkiola erantzun du, ezetz 100 eta 105 ez dut horri buruzko iritzirik. Datu horien arabera, beraz, esan dezakegu Euskal Herriko biztanleriaren 175ari zezenketa gustatzen zaizkiola. Eta hau da, guk ikasleei edo gaztetxoei ez egin behar diegun galdera. Aurreko baieztapena sinesgarria dela esango zenuke? Pentsalari kritiko batek argi izango luke baieztapena ez dela zuzena. Alde batetik, lagina ez delako estatistikoki adierazgarria. Euskal Herri mailako laginketa bat egiteko 100 erabiltzaileri edo 1 pertsonari bakarrik inkesta bat egitea ez da tamainaz estatistikoki adierazgarria. Gero, Euskal Herri mailan egindako ikerketa bat baldin bada, Donostitik kanpokoi ere galdetu beharko diogu, ez da? Eta azkenik, adin tartea, hemen esaten diogu Zarren egoitza bateko 100 erabiltzaileri egin zaiela inkesta, eta Euskal Herri maila osoko, Euskal Herri mailako ikerkuntza bat baldin bada, adintarte guztiak jorratu behar dira. Eta, hau izango litzateke pixka bat, laginaren garrantzia, pixka bat ikasleekin lantzeko aholku bat. Gero, korrelazioa eta kausalitatea. Lehenik eta zer da korrelazioa? Korrelazioa bi aldagairen edo gehiagoren artean egindako konparazio edo deskribapena da. Eta kausalitatea aldiz, fenomeno baten kausari eta efektuari dagokio, non zerbaitek beste zerbaiten aldaketa eragiten du. Eta egun hauetan oso medioetan eta leku guztietan asko hitz egin da korrelazioaz eta kausalitateaz. Eta horregatik jarri ditut, 5 titular hauek, aldizkari, egunkari eta hedabide desberdinetakoak, hauek ere gelan jorratu daitezkelako, ez? Eta gaia da, tromboak eta AstraZenecako txertoa. Orduan, lehenengo, al país. Sanidad investiga los trombos tras la vacunación con dosis de AstraZeneca. La Agencia Española del Medicamento trata de averiguar si hay una relación causal. Pero redacción médica aldizkarian, más relación de temporalidad que causalidad. Evidencias de que no hay evidencias de que su vacuna cause trombos. Hori diario noticias. En noticias de Guipúzcoa. Insiste en que no se ha encontrado una relación. Pixka bat horrelako albisteekin
pixka bat landu dezakezu zer den korrelazioa eta kausalitatea. Nik hitzaldi honetarako pixka bat dokumentatzen egon izenean, topatu ditut hainbat webgune interneten, eta haietan agertzen dira korrelazio oso bitxia. Adibidez, topatu dudan bat da, Estatu Batuetako margarina kontsumoa korrelazionatuta dago Estatu Batuetako ezakizte estatutan ematen diren dibortzio kantitatearekin. Baina bata bestea egiten du kausalitatea da, ez da kausalitatea. Bueno, biak batera, ez? Temporalitatea bai badagoela, korrelazio temporal bat dago, baina ez dago kausalitatea. Eta gero, azkenen influencerren edo leiken norketa, hau hemen ariketatxo hau polita da egiteko gazteekin, zen internetek sartuta badaude milaka bideo eta tutorial, zeinetan azaltzen diren nola onditu dezaketen beraien laiken kopurua. Eta gomendioetako bat, edo askotan agertzen den gomendioetako bat izaten da, titularra pixka bat exageratu, edo horrelakoak pixka bat erakartzeko, ez? Aipagarria izateko, edo sare sozialetan gehiago edatzeko. Eta, horren inguruan ere hausnarketa sustatzea, eta igual horrelako gomendioak bilatzea, eta berre ados dauden ikustea, polita izan daiteke. Bosgarren puntuan, argudio kateak hasieratik bukaerara funtzionatzen du, eta, hemen ikusten duzu ilustrazioan, terraplanistak eta agertzen direla, ez? Argudio prozesua kate bat bezala da, eta horrela ikusi behar dugu, kate bat bezala da. Eta argudio bakoitza katearen maila bat da, evidentzietan oinarrituta egon behar dena. Argudio bakoitza evidentzietan oinarrituta egon behar da. Argudio guztiek baieztapena defendatzeko balio dute. Gure premisa edo gure lehenengo baieztapena defendatzeko balio behar dute. Eta ikerketa, beraz, ikerketa edo hausnarketa sakona egin behar da, argudio guzti horiek evidentzietan oinarrituta daudela ikusteko eta ikertzeko eta kontrastatzeko eta orduan, kate maila batek huts egiten badu, argudio prozesu guztiak pikutara da. Orduan, argudiatze prozesuan badaude hiru atal, tesia edo premisa, lehenengoa, eta defendatuko den informazioa da, argudio katearen lehenengo maila. Gero, argudioak daude, lehenengo maila honen atzean datozenak, eta premisa defendatzeko erabiltzen diren baieztapenak dira. Evidentzietan, lehen esan duan bezala, beti evidentzietan oinarrituta egon behar dutena. Eta azkenik ondorioa, ez? Ideiak laburbiltzen dituen baieztapena da, eta horretik aurkeztutako guztia indartzen du. Argudio katearen azkeneko maila da. Pixka bat hau lantzeko, ez dakit, igual ezagutuko duzu, baina, badaude rol joko pila bat, zeinetan, jartzen diegu ikasleei beste pertsona baten azalean, eta pertsona horrek defendatuko duen iritzi bat ematen diegu, eta bilatu behar dituzte argudioak, saiatu behar dira gainera, evidentzietan oinarritutako argudioak izatea, tokatu zaion edo egokitu zaion gai hori defendatzeko, ez? Orduan hori da planteatzen dizuedan ariketa. Ikusten duten bezala oso garrantzitsua da eztabaidatzea, kontrastatzea, besteen iritziak ikustea eta behin baino gehiagotan atera zaigu, bai? Gero, seigarrenean, gertaeren berrespen independentea. Hemen metodo zientifikoaren oinarritutako beste oinarrietako bat da, eta alizan ez gero, gertakizunen edo baieztapenen berrespen independentea egon behar da. Teorikoagoak diren zientzietan hau zailagoa da, hau da, beste edonork lortu behar ditu ikerketa batean lortutako emaitzak, ikerketaren esperimentazio fasea planteatzen diren metodo berak erabiliz. Esaten nuen bezala, teorikoagoak diren zientzietan hau zailagoa da, historian adibidez, fenomenoak ezin direlako modu kontrolatuan errepikatu, gertatu ziren, baina egia da, fenomeno horiek ikertzen dutenak ondorio dinetara iritsi behar direla, errepikagarritasuna da aurrerapen zientifikoak finkatzeko oinarrizko ezaugarrietako bat, eta ezagutza zientifikoan sinesgarritasuna bermatuta dago beste edonor, beste leku batean, beste momentu batean, esperimentazio berdina egitean, emaitza eta ondorio berdinetara iristen bada. Eta errepikatu ezin bada, ezin da egiaztatu, beraz ez da sinesgarria. Kasu gehienetan ezin dugu guk etxean egin, eta gainera ez dakit ez da alferrikako lana ez den, ere, zen beste batzuek egin dute. Baina oso garrantzitsua da, baieztapen baten aurrean, iturri desberdinak aztertzea, lehen ere komentatu dugu, informazioa harakatu eta kontrastatzea, eta komunitate zientifikoaren iritzia ezagutzea. Eta honetarako ere, beste challenge bat erabili dezakegu.
Konfinatuta geundenean, niri iritsi zitzaidan orduan, hemen data otsailekoa da, konfinatu horrekoa da, baina niri konfinatuta geundenean, bueno, ez dakit ezagutzen duzuen erratzaren erronka. Oso birala bihurtu zen, otsailaren 10ean, erronka bat zinetan erratza zutik mantentzen zen bakarrik. Eta, bueno, nik hemen autopatu nuen eta esaten zuen, ez, Twitterra txio hau horrela esaten zuen. Tira, nasak esan zuen, gaur zela erratz batek laguntzarik gabe zutik eutxiko zion egun bakarra, gravitazioa karpenaren ondorioz. Hasieran ez nuen sinetxi, baina nene jainkoa. Bueno, ikusten duzu, ez, mezua bidaltzeko modua ere oso erakargarria da. Fake news bat da. Eta hau landu dezakezu egelan ere. Horrelako bideo bat topatu, jarri, eta gaztei esan nahi zuen. Eta hau, ez baduzu ikusikia ez daukazu ikusteko aukerarik, eta igual erratza bat hartu, eta probatu dezatela, ez? Eta pazientzia pixka batekin ikusiko dute nola erratza zutik mantentzen den. Baina, hainbestekoa izan zen fake newsoren edapena, azkenean nasak ere, bere Twitterreko profiletik erantzun egin zuela hurrengo egunean. Eta hemen eskuinaldean agertzen da beste txioa, ez? Alvin Drau astronautak eta Sara Nobel zientzialariak Promestin Challenge-ari erantzun diote eta erakutsi dute oinarrizko fisikak urteko egun guztietan funtzionatzen duela, ez bakarrik otsailaren 10ean. Eta, hau ere, gertaeren berrespen independiente hori, landeko edo pixka bat horri buruz hausnarketa egiteko balio dezake. Zazpigarrenean, egiazkoa da fake newsa, fake newsen garrantziari buruz hitz egiten du. Eta, sare sozialek asko aldatu dute ez, informazio kontsumitzeko modua. Eta informazioa etengabe bombardeatzen gaitun formatu eta euskarri desberdinetan. Hortik sortu da infodemia terminoa ez, informazio hitza eta epidemia hitza elkartzen sortu den terminoa da, eta informazio ugalitasunari buruz hitz egiteko erabiltzen dena. Beste hitz erlazionatu bat da ere infoxikazioa. Toxizitatea eta informazioa elkartzen dituena. Eta, printzipioz, informazio asko izatea txarra. Gauza da, jasotzen dugun informazio guztia egia ez denean oso adi egon behar garela. Eta orain datu, adierazgarri batzuk erakutsiko izkizuet. Estatu mailan egintzen ikerketa batean, estatuko biztanleen 86ak zailtasunak ditu informazio faltsuak eta egiazkoak albisteak bereizteko. Gero, 6 zen argitaratu zen beste 2008an beste artikulu batean esaten zuenez, Twitterren ageri diren fake newsak egiazko informazioak baino gehiago dira eta gehiago zabaltzen dira. 2008an argitaratu zen beste artikulu batean, fake newsak virus biologikoen antzera zabaltzen dira, baina azkarrago eta jende gehiagoren gana edatuz. Plataformak ez, mezularitzako plataforma hauek ere konstiente izan dira ez, gertatzen zen honetaz, eta neurriak hartzen hasi ziren fake newsen edapena murrizteko, Facebook, Twitter, Instagram eta baina argi izan behar dugu, plataforma horiek ez direla fake newsen edapenaren erantzunkizun bakarra dutena, eta pertsonak garela, erantzunkizun hori duguna. Horregatik, zerbait birbidaltzerakoan, edo jasotzen dugun informazio bat edatzerakoan, hor argazkian agertzen den epia jarri behar dugu, ez? Fake kontrako edo fake newsaren aurrean besteko eta zentzuz jokatu behar dugu bidaltzen ditugun gauzekin. Eta honetarako hainbat gomendio planteatzen ditugu. Alde batetik, ez erreparatu albistearen titularrari bakarrik. Xehetasunak aztertu, zenbat eta informazio gehiago izan, orduan eta errezagoa izango zaigu sinesgarritasuna zehaztea. Gero, beste alde batetik, bilatu informazio iturria. Informazio iturri, ze iturritik datorren adierazten duenez informazioa ez da fidagarria. Aztertu informazioaren jatorria beti informazio iturririk gabe, dagoen informazio hori zalantzan jarri. Gero, eszeptizismoz aztertu oso harrigarriak diren baieztapenak. Evidentzietan oinarritzen diren aztertu behar da. Zen egia da oso harrigarriak diren baieztapen batzuk oso azkar hedatzen direla. Baina askotan ez ditugula kontrastatzen. Iristen zaigu eta iritsi bezain laster bidaltzen dugu, ez? Oso garrantzitsua da evidentzietan oinarritutako baieztapenak diren ikustea. Gero, informazioa egiaztatu, ez? Oso deigarria den informazio bat leku bakar batean agertzen bada, zalantzan jarri zen, lehen esan dugun bezala. Orain informazioa edatzen den moduan ikusita ez, oso zaila da bakarrik leku batean agertzea. Eta gero ez zabaldu kritikoki aztertu ez duzun informazioa. Ezin gara konplizeak izan. Guk fake newsak identifikatzen saiatu behar gara, eta fake news bat baldin dela ikusten badugu, saiatu behar gara horiek ez edatzen. Eta gero kontu handiz izan ibili behar gara zen,
forma desberdinetan aurkeztu daitezke fake newsak. Bai, txutxumutxuak, ez dira bakarrik idatzizko edo irudiak izango, baizik eta gure arteko elkarrizketaetan ere askotan, txutxumutxuak eta horiek ere fake newsak dira, albisteak, sare sozialetako mezuak, irudin manipulatuak, deepfakeak. Bueno, deepfakeak hemen jarri dizuet bi eredu, Lola Flores berpiztu dute orain Cruzcamporen iragarkia egiteko, eta hori deepfakea erabiliz egin dute. Eta gero, Wyoming ere bere programan egiten du entrevistas a la cara edo horrelako zerbait, eta bere gorputza mantentzen du, baina beste pertsona baten aurpegia, adimen inteligentzia barkatu. Bueno, programa informatikoen bitartez, lortzen dute bere aurpegia beste batekin elkartzea, eta berak esaten duena aurpegi horretan islatzea, ez? Eta orduan, badirudi beste pertsona bat dela, baina, beraiek argi uzten dute Wyomingen gorputza mantentzen dutelako. Bale, eta, hemen, diapositiba honetan adierazten nahi nuena, askotan egia bidea zailagoa da, eta gezurra simpleagoa da, baina azkenean, iguala amulegitik beragoaz, ez? Gezurra jarraitzen badugu. Bale, eta ulantzeko, daude hainbat baliabide, eta nik bilaketa egin nuenean, asko gustatu dut adibidez, Twitterreko kontu hau, Detektibes dela ESO, eta hauek bi xede dituzte, ez? Alde batetik, hor ikusten baduzue, grupo de estudiantes de cuarto la ESO que vaga por las redes sociales en pos de un mundo mejor, con menos faltas de ortografía y más protegidos ante las fake news. Hauek identifikatzen dituzte, ortografia akatsak dituzten kontuak eta fake newsak hori edatzen dituzten kontuak, eta hor salatzen dituzten beraien kontu horretan. Eta hau pixka bat zuen ikasleekin edo ikasleak izango direnekin ere egiteko, polita izan daiteke. Gero, maldita.es webgunean ere, hezkuntzara zuzendutako hainbat eduki daude, fake newsen inguruan, eta bat da, mahai gaineko joko bat, berdazo bulo deitzen dena, eta orain dela gutxi atera zuten, berdazo bulo coronavirus edition. Eta gero lehen komentatu dizudana, Eloi Artxekin guk Laster argitaratuko dugun ikasturtea bukatu baino lehen argitaratuko dugun online jokoa. 5 erronkez osatuta egongo dena, eta fake newsak identifikatzen lagunduko diguna. Bale, hurrengoa kontuz falaziekin, falazia pila bat daudelako, eta zer da falazia bat? Falazia bat argudio faltsu bat da, gezurra, engainua. Beste modu batean esan da, arrazoi bide baliogabea edo engainagarria da, itxura zuzena eta sinesgarria duena. Eta okerrena zer da, batzuetan identifikatzen oso zailak izaten direla. Eta falazia mota pila daude, horregatik jarri dizut esteka horretan, falacias.escepticos.es, eszeptikoen erakundeak, sortutako, gero erakutsiko dizuet, sortutako gune bat da, zinetan azaltzen dira, 20 falazia baino gehiago uste dut. Nik hemen batzuk jarri ditut, azkar pare bat azalduko dizuet, argumentu bat, hominen horretan, aurretik hitz egin dugunaren, eztabaidaren eta iritzien eta garrantziaz hitz egin dugunean, argumentu bat hominen horrek, informazio baten kontrako argudioak eman beharrean, informazioa defendatzen duena gaitzesten da. Sinesgarritasuna ez kentzeko. Eta adibidez, soikoa izaten da. Ekologistek energia asko gastatzen dugula diote, baina ez egin kasurik perroflauta horiek diotenari. Hemen ez da energia hitz egiten. Energia asko gastatzen dugula esaten duten horien kontra, argudio bat ematen dugu, baina ez esaten dutenari buruz, baizik eta beraien kontragoaz. Perroflauta, ez, beraien itxurari, beraien itxurarekin sartuz, eta gero beste oikoa izaten den, eta askotan, tamalez askotan entzuten den beste horrelako bat da, feminazi hitza, ez? Pixka bat mugimendu feministekin sartzeko, naziekin alderatuz, eta gero, argumentu bat bere kudian, lehen ere ikusi duguna, ez? Autoritate zientifiko bat, aipamena egin adibidez, argudio bezala erabilita, eta hori ez du balio. Arrazoia du berak, biologia ikasi zuen eta asko daki horri buruz esaten du, ez, esaldia. Eta biologia ikasteagatik ez daki asko horri buruz. Evidentzietan oinarritu behar gara horrelako esaldi bat argudiatzeko. Eta ez du balio esatea, horrek esaten du eta horrek asko daki. Ez, evidentzietan oinarrituta egon behar da. Eta horrelako pila bat egongo dira, hau ez dakit jasoko zuen, baina bestela esteko horretan ez nez gehiago luzatuko denbora emateko, bale? Eta hemen aurkezten dizuet, pixka bat, falazias logicas explicadas grafikamente, lehen eman dizuetan esteka hori, hor agertzen dira 20 falazia, hor
ilustratuak ere, eta hauek aztertzea ikasleekin, ondo dago, bueno, ikusten duzu marrazkiak, neko gargarriak dira, eta, bueno, ariketa polita izan daiteke, ikasleekin haue aztertzea. Azken aurreko puntua, zuk ez ezagutzea ez du esan nahi existitzen ez denik, eta, bueno, argi dago eta argi izan behar dugu pertsona batek ezin duela dena jakin, eta zientzialariek ez da ere. Orduan, zerbaiti buruz ez erraz jakitea ez du esan nahi existitzen ez denik. Gai horri buruz ez dakigula, adierazten du bakarrik, bai. Eta ez jakintasuna ez da txarra, gai horri buruz jakin-mina pizteko gai baldin bada. Bai, badira, ez jakintasunak deseroso sentiarazten dituen pertsonak, eta ez jakintasunari arrokeriaren bidez ordezkatzen saiatzen direnak, zalantzan jarriz besteak esaten duena, ez? Eta saiatzen dira igual zupuzten pixka bat, bere argudioa edo, berarekin sartzen, berriro adominem edo falazia erabiliz, eta baina nori, ez da txarra zerbaiti buruz ez jakitea, batez ere horri buruzko jakin-mina pizten badigu. Orduan, zer egiten du pentsalari kritiko batek ez erretakien zerbaiti buruzko informazio bat jasotzen duenean? Ez ditu esango burura datozkion lehenengo ideiak eta iritzia. Bai, gero bestalde batetik ez du bere ezjatasuna ezkutatuko eta gaiari buruz ikasten saiatuko da. Ez da arrojarriko eta ez da saiatuko bere iritzia ematen ez dakielako pixka bat disimuloan egiteko. Ez dakit eta ez da zer gertatzen ikasiko dut eta edo saiatuko naiz horri buruz ikasten. Eta gero hirugarrena da ez, informazioa beste iturri batzuekin kontrastatuko du. Adituen iritzia, komunitate zientifikoa eta ariketa, puntu hau lantzeko beste ariketatxo bat planteatzen dizuet, eta bazenekiten, jarri diot, eta ikasleak taldetan banatu eta talde bakoitzari beste taldeek jakin ez dezaketen zerbait bilatzeko eskatuko diogu. Gero, taldeak elkartu eta talde bakoitzari aurkitu duena azalduko du, ez? Banaka edo taldeka esango dute, bazenekiten, hemen adibidean jarri duguena, ez? Bazenekiten Saturno 80 erdi baino gehiago dituela, eta orduan besteek, aurkeztu ez duten taldeek, kontatzen zaiena baieztatzeko evidentziak bilatu behar dituzte. Ikusiko duzu irudia pixka bat obsoletoak gelditu dela, liburu pila bat daudelako eta ez dagoelako gailu elektronikorik, baina nahi eta jarri dutzen ariketa oso polita izan daiteke liburutegian eginda. Ikastetxeko liburutegira baldin bagoaz eta han egiten badugu, beste euskarri batzuetan pixka bat informazioa bilatzen ere landu dezakegu, nola bilatu aldizkari batean, nola bilatu entziklopedia batean, zen orain informazio guztia, ez, klik baten atzean dago, baina, interesgarria izan daiteke, papereko euskarrietan ere informazioa dagoela ikustea, ez? Eta azkenik, metodo zientifikoa da oinarria, azkar azalduko dizut. Metodo zientifikoa ezagutza sortzen laguntzen diguten teknika eta prozedura multzoa dira, bi euskarri nagusietan oinarritzen dena, errepikagarritasuna eta faltsutzea, ezagutza zientifikoa eta teknologikoa ez du bakarrik adituen esku egon behar, eta horretarako oso garrantzitsua da, metodo zientifikoan sortzen den jakintza, gizarteratzea eta komunikatzea. Eta horregatik, Nazio Batuen Giza Eskubideen Aldarrikapen Unibertsalean, 27 artikuluan horrela esaten zuen. Pertsona orok du eskubidea komunitateko kultur ekitaldian aske parte hartzeko, arte lanaz gozatzeko eta aurrera bide zientifikoen eta haren ondoriozko abantailetan parte hartzeko. Eta, pausuak azalduta, esango dizuet, behaketa eta galdera egitea dira lehenengo pausua, ez? Zalantza batetik sortzen dira, ez? Jakin-min hori eta behaketa egiten dugu, kontrastatzeko informazioa eta informazioa arakatzeko. Gero, hipotesi bat botako dugu, hipotesi horiek frogatzeko plangintza egingo dugu, esperimentazio fasera pasatuko dugu, gero, esperimentazio fasean lortutako emaitzak aztertuko ditugu, gure hipotesia betetzen ez bada, beste hipotesi bat berplanteatuko dugu, eta betetzen bada, ondorioak aterako ditugu, eta horiek komunikatuko dugu. Neukan hemen azaltzeko, lehenengo txertoaren sorkuntzetan nola egin zen, baina igual zuzenean pasatuko naiz ariketatxora, ez? Metodo zientifikoa ezagututa, nik planteatuko nuke gelan, gure egunerokotasunean gertatu daiteken gertaera bat metodo zientifikoarekin azaltzea, ez? COVID-19 kasuan, Euskal Herrian gora egin dute, kasuak gora egin dutela entzun duzu telebistan. Eta teleberrin emango dituzten azken albisteak ikusteko irrikitaz etxean sartu bezain pronto urrutiko aginteko botoia sakatu eta telebista piztu duzu. Alabaina, telebista ez da pizten. Nola aplikatuko zenuke metodo zientifikoa zer gertatzen den jakiteko? Arazo hau izan da, hasiko ginateke metodo zientifikoaren pauso hauek jarraitzen.
behaketa eta galdera, zergatik ez du funtzionatzen, eta hasiko gara pentsatzen, ez? Edo ikusten zer gertatzen den hipotesia izan daiteke, pilak gastatu dira. Bale, hipotesia frogatzeko plangintza, pilak hartu eta aldatu. Bale, esperimentazioa, pilak aldatu ditut eta ez du eta hala ere ez du funtzionatzen. Bale, emaitzak aztertu, ikusten dugu ez duela funtzionatzen, beste hipotesi bat botatzen dugu, adibidez. Ez dago entxufatuta. Hipotesia frogatzeko plangintza, entxufatuko dugu, esperimentazioa eta egia da, norbait desentxufatu du eta horregatik ez du funtzionatzen. Bale, ondorioak atera ditugu eta komunikatu egingo dugu, ondokoei edo gurekin bizi direnei esango digu telebista ez desentxufatu edo desentxufatzen duzuenean, abisatu, guztiak jakinaren gainean egoteko, ez? Bale, eta, hau izango litzateke dekalogoaren aurkezpen azkarra, eta orain aurrerantzean zer, ez? Hau pixkat primizian aurkezten dizuet, gure proiektu honen baitan, zientziakideo gehiago proiektu honen baitan, Eluiar solasaldi batzuk antolatu ditugulako, eta bihar egingo da hauen prentsa aurrekoa, hauek aurkezteko, nik primizian hemen aurkezte dizkizuet, apirilaren 14tik maiatzaren 12ra, egingo dira 5 hitzaldi edo solasaldi, Usurbiliko zutegin eta online jarraitzeko aukera izango duzu. Eta izango duzu honen berri aurrerantzean ere. Bale, gero lehen esan dizuedana, Eluiar txekin jokoa, Eluiar txekin 5 erronkez osatutako joko bat da, zein eta, hemen detektibe neska honen laguntzarekin, fake newsak identifikatzen lagunduko digu, ez? Eta, gai desberdinetan zentratuko dira, bat izango da koronavirusa, beste bat gai orokorrak, eta gara. Eta gero bukaeran, gai jolas honek, azkeneko horrian edo diapositiban badauka hainbat gomendio fake newsak identifikatzeko. Eta azkenik, lehen esan duen bezala, kaleko ekintzak, ikusita dugu, dekalogoaren puntu hauekin panel batzuk sortzea eta erakusketa bat sortzea, eta Eluiar txekin jokoa ere, euskarri desberdinetan, igual tabletetan edo mobiletan eramatea, kaleko ekintzak egiten diren leku horretan, pentsamendu kritikoaren txokoa jartzeko. Eta nire aldetik hau izan da, pixkat diapositiba batzuk kendu ditut, azkarrago joateko eta galderako tartetxo bat emateko, eta, nire esker, oso azkar joan daiz. Baina, heldu zara, eskerrik asko, Joseba, arnasa hartzeko aprobetxatu pixkat. Eta, mi eskerrik ustote informazio pila bat eman diguzula, ideia pila bat gainera gelan aplikatzeko, ez? Eta nik uste interesgarria, ez, ointxe pixka bat entzuten nengoela etortze jaten, ez? Momentu baten etorri jat, pixkat, ia modu isolatu baten, pinzeladaka honek egitea sepuntutura arteko eraginkortasuna eukialdaben, ez, gelan horrelako ariketa solteak egitea. Baina egisa da, bigarren buelta bat emonda, oso erresa da diala planteatu dituzunak integratzea gure asignaturen baitan, ez? Bai edozein lan egiten dutenean, informazio bilaketetan, edo, ez, horrelako edozein momentutan, edozein lan, edozein irtera egiteko, antolatzeko egunerokotasunean, ez? Zeharka lantzeko ariketatuak dira. Edozein lanetan integratzeko, eta berdin da ikasgaia, berdin da gorputz heziketa izatea, plastika izatea, edo zientzia eta teknologia izatea. Zen hau askotan ez, erlazionatzen ditugu zientzia eta teknologiako gaiekin, askotan hitz egiten dugulako, evidentziak ez dakiz eta baina oso garrantzitsua da ere jakitea, 80 pultsazioekin ez garela hilko, nez eta gure hilgoikoa izan. Eta hori gorputz heziketan handu daiteke. Edo informazioa azkenean, ez, orain oso kolaboratiboak egiten dira klaseak, eta parte hartzea asko sustatzen da, eta oso garrantzitsua da, eman behar duten iritzi hori ere, lantzea, nondi datorren, pixka bat iturriak landu, oso zeharka egiteko ariketa dira. Eta egia da, motzak direla askotan. Osa, ez direla, igual 2 saiotan edo 3 saiotan egiteko ariketak baizik. Eta, tarte bat hartu, eta hor mezua ez, hor pixka bat finkatzen joateko. Hemen dauzkagu txata animatzen hasi da, Ixak eskerrak emoten ditu, ez, emoten dutzu, gelan aplikatzeko emandako informazio eta ideiagatik, eta espimarratzen dau beharra daukagula, ez, pentsamendu kritikoa gaur egun garatzeko.
Mirenek berriz bikain egon dela esaten dau, esanez badagola lana, ez? Gai horretan zoriontzen zaitxu, eta zoriontzen dau baitxa ilustratzailea, irudiak ederto laguntzen da belako gai horrek azaltzen, oso Eta, interesgarrixa izan dela, barkatu. PDF-a da, baina ez zientzia puntu zen sartzen badazarete, animazioa txikia da, baina animatuak dira. Abeitu, miren. Eta horre badaukazu edu guztia, zen hau PDF bat, aurkezpenerako PDF-a sortu dut, eta ez dira mugitzen, baina, bueno, bai, ilustrazioak pila bat gustatzen zaitzen niri ere, eta, bueno, animatuak dira. Bai, mirenek ere aipatzen dau, posten dela plastika ikasgaia aipatu dozulako, ez? Ez da izaten. Nereak ariketa benetan interesgarriak eta esanguratsuak planteatu dituzula aipatzen dau, eta Iñakik, oso interesgarria izan dela, ikasleak joera handia dutela informazio bilaketarako sare sozialak eta Google erabiltzeko aipatzen dau, eta informazio iturri fidagarrietara jotzeko gonbidapenen aurrean askok zailtasunak dituzte aurrera egiteko. Gomendiorik informazio iturrien inguruan? Bueno, askotan, ez dakite, niri irakasle lanetan eta egon nahi zenean, beti saiatzen ez, hasiera batean, saiatu bilatzen lehenengo ateratzen zaizuena, ez, Googleen adibidez. Sartu ez dakize eduki bilatzeko, eta horren inguruan ateratzen zaizuen lehenengo gauza atera. Eta gero, hori kontrastatu beste, pixka bat, isu gehiago duen, ez, iturri batekin. Zen egia da askotan, Wikipedia agertu daiteke, eta Wikipedia, dependeta zenbaitetan ongi egon daiteke edo, ez? Baina esan dut, hor badaudako referentzia batzuk, eta igual Wikipedia izan daiteke hasiera gero beste, ez, sakontzeko gehiago dukietan, eta gainera librea da, eta den artean sortu dezakeguna, eta baliabide ona izan daiteke, bale batzuetarako, baina gero egia da nik gaztetxoei ere trebatzen direnean pixka bat iturrien garrantzian eta beti esaten diet berdina, zen niri gertatu izan zait, astronomia irakasten egotea eta iturria forokotxez. Igual forokotxezeke, izan dezake arrazoia esaten duena, baina, pixka batez, gaian adituak diren edo divulgazioa, gero maila batean ere oso zaite izan daitezke iturri haiek kontrastatzea eta beraientzat bere mailara egokitzen diren iturri batzuk aurkitzea. Baina horretarako Wikipedia nire ikuste dute hasteko baliagarri izan daitekela eta nik beti esaten nien. Wikipedia erabili, baina beti fijatu bibliografian, Wikipediaren bibliografian. Eta hor ere, saiatu pixka bat gehiago sakontzen. Ez gelditu bakarrik hasierako aurkezpen horrekin, baizik eta ikusi eta kontrastatu behan agertzen diren erreferentzien horiekin. Hori, igual gaztetxo hauekin, gero ja unibertsitateko edo helduagoekin, iturri fidagarrietara joatea, aldizkari zientifikoetara, eta egia da, euskeraz, horrelako iturriak eta edukiak lortzeko, ez daudela plataforma asko, daude, zientzia kaiera, baditugu hainbat, Luiarren ere baditugu hainbat, baina hori, zailagoa da, eta beti askotan gaztelaniara jo behar dugula. Horregaitik ere garrantzitsua da igual ere, eta guk noizbait ariketa hori sustatu dugu, wikilariak bihurtzea, ez? Iturrien garrantzia ikusteko, sortu zazue artikulu bat Wikipedian, eta ikusi ze garrantzitsua den, iturriak kontrastatzea, iturriak ikustea, eta horrela zu ere iturri bihurtu, zuk sortu duzulako eduki hori, eta, pixka bat ariketa polita da. Nik uste dut, ez baldin badago besterik gonbidapen horrekin geldituko garela, ez? Gure ikasleak horren garrantziaz eta horren arduraz kontzientzia izateko wikilariak bihurtzeko gonbidapenarekin, ez? Besterik ezean orduan, honekin amaitzen dugu, mi esker, Joseba, gurekin egotiarren, zure tarte hau guri eskaintziarren, eta txataren beste aldean zaudeten guztioi, mila esker, hilebete guzti honetan gurekin eta horrondoan egon zaretelako fin, parte hartzen, jasotzen, entzuten, galderak egiten, eta animo, jarri dozkuen egun hauetan jarri dituzten erronka guzti hauei heltzeko eta animatzeko, oin oportxo batzuk hartuko ditugu deskantzatzeko, baina gero, helduko dotzagu eskuartean daukagun hezkuntzaren erronka honi.
Beraz, mila esker eragin taldeko parteide guztien aldetik, eta eskerrik asko horregotiarren. Mi esker Joseba. Agur, eskerrik asko. Agur.